urteko etenaren ostean Hondarribian ospatu dute alarde eguna. Zatituta ospatu dute jaia beste behin ere. Urte hurren berezia izan da gaurkoa, Jaizkibel konpainiarentzat, 25 urte bete direlako lehenengo emakumeak deskilatzen irten zirenetik. Gaurkoan ere, bertan izan dira emakumeak deskilatzen, inoiz baino jendetsuago izan dena, 1000 pertsona baino gehiago hartu duelako parte bertan. Eta 2019an bezala, ez da plastiko beltzik izan Hondarribian gaur. Kaixo guztioi, eguerdion, iraiak 8 ditu, osteguna da, eta esan bezala gaurko lerroburu nagusienetakoa Hondarribian dago, alarde eguna delako, Hondarribiko egun handia, eta aipatu bezala gaurkoan ere oso jendetsua izan da Jaizkibel konpainiak eginiko desfile hori. Udane Arbeo lankidea bertan izan da goizean goizetik, eta kontatuko digu zer modu joan den desfile hori. Goizean goiztik Hondarribiko kalea jendez gainezka ikusi ditugu txilibitua jotzen zaldi gainean eta benetan inoiz baino jende gehiago elkartuela aurtengo alardean. Bai, alarde parekidari zein tradizionalari edo eta baztertzaileari harrera egiteko. Esan dezakegu kale nagusia zeharkatzen ari zenean Jaizkibelgo konpainia, inoiz baino harrera hobea egin diotela konpainiari, jendetza inoiz baino jende gehiago elkartua bertan eta ez diote jarrera txarri izan dira batzuk bizkarra eman diotenak, baina orokorrean babes beroa eta osoa eman diotela esan dezakegu. Arratsaldean desfilearekin jarraituko dute, goizeko aia amaituta, tradizionalaren baztertzearen aurretik egin behar izan du Jaizkibelgo konpainiak hoi bezala, baina beraiek ere esan dute, inoiz baino babes handiagoa jaso dutela eta jende horien artean gehienak azpimarratzekoa gazteak izan direla. Udanek esan bezala, babes beroa jaso duena Jaizkibel konpainiak goizeko desfile horretan, eta hain zuzen ere Jaizkibel konpainiako kapitainarekin egoteko aukera izan du Udane Arbeok. Zer kontatu dizu Oihana Etxebarrietak, Udane? Oihana Etxebarrieta Jaizkibel konpainiako kapitainarekin izateko aukera izan dugu eta berak ere alaxe zioen aurtengo alarde parekideak inoiz baino harrera hobea izan duela eta herriak eskatuta eta Jaizkibel konpainiatik ere alaxe eskatuta hilabeteko epea ematen omen dio Hondarribako udalari elkarrizketa amai bat martxan jartzeko eta liderkotza berak hartu dezan auzi honi irtenbidea bilatzeko, topatzeko izan ere, esan bezala aurtengo alarde parekideak inoiz baino harrera hobea izan du eta bertan ere jendea geroz eta gehiago izaten ari da parte hartzen. Gaurkoan uste dut argi geratu dela, Jaizkibel konpainia geroz eta handiago den konpainia bat dela, eta horretaz gain ere Jaizkibeletik kanpo, konpainiatik kanpo Jaizkibelen kide, baina kanpotik dagoen jendea geroz eta gehiago dela, geroz eta babes sozial handiagoa dugula, eta hori ospatzekoa da. Baina bereziki ospatzekoa da Hondarribian inoiz baina jarrera aktiboagoa dagoela konponbideren alde, geroz eta herritar gehiago hori eskatzen dutela, eta horregatik uste dugu gaur eguna dela alkateari enplazamendu bat egiteko. Hilabeteko epean eskatzen diogu, bera izan dadila, elkarrizketa mahai bat martxan jartzeko lidergotza hartuko duen pertsona. Horixe gaurko eskari nagusia, izan ere 2 urteren ostean pandemia tarteko ez da Hondarribiko alarderik ospatu izan, baina ez da irtenbiderik aurkitu gertatzen ari denari. Hain zuzen ere, aurten ere, udalak ez diolako harrerarik egin alarde parekideari, Udane. Instituzioei dagokienez azpimarratzekoa 1986 urtean Andreak emakumeak alardean sartzen saiatu zirenetik Jaurlaritzak 4 lehendakari izan dituela, Gipuzkoako diputazioak 4 ahaldun nagusi eta Hondarribiko udalak 3 alkate, denak gizonezkoak izan dira eta bakarra joan da desfilari harrera desfile parekidari harrera egitera. Soilik, soberanistek egin zioten harrera alarde parekideari 2011 eta 2015ko alardei dagokienez, eta aurtengoan ere hementxe izan dira EH Bilduko, Elkarrekin Podemoseko edo eta Emakundeko kideak harrera beroa eginez. Gure babesa adierazi berriro Jaizkibel konpainiari eta gaur urte berezian, 25 urte urruna betetzen duten
eskerrak eman, egindako lan guztiagatik, eta, euren konpromisoagatik, ez da, uste dut hori azpimarratu behar dela. Beti esaten dugu, tradizioak testuinguru konkretuan sortuak direla, baina garai berrietara egokitu behar direla, eta egokitze prozesu hori ez dela, tradizioaren kontra egitea, baizik eta emakume eta gizonei eskubide berbera ematea, beraz, aberastea, ez da. Euskal Herria Bilduko emakume eta gizonak beste urte batean Jaizkibel konpainiari gure babesa ematera etorri gara, eta guztik hauetan egin duten lanagatik, egin duten borrokagatik, askatasunaren alde eta jaiak guztion artean ospatu eta gozatzeko egin duten lanagatik. Iruditzen zaigu Euskal Herrian, hainbat eta hainbat tradizio 21. mende honetan eguneratu direla, baina oraindik ere badaude minde izan gaitatu eta horietako bat Hondarribia da. Zaigu oinarrizko eskubide bat, berdintasuna urratu egiten dela, eta horregatik eskatzen diogu Hondarribiko udalari, Gipuzkoako diputazioari eta Eusko Jaurlaritzari urraketa hori amaiera jarri dezaketa. Eta aurrerago joan behar dugu, gizarte honetan oinarria izan behar duelako berdintasuna, eta berdintasunak dakartzan gauza guztiak. Ez beraz, etorkizunean ikusi beharko genuke ez bi alarde bat eta bestea bere aldetikan ateratzen baizik eta alarde bakar bat. Pausoak pixkanaka ematen, eta nik uste gaur egun polita dela eta zoriontzeko arrazoiak ere. Ikusten duzuenez, gaur goizean Hondarribian ere izan dira hainbat ordezkari politiko, horiek izan dira euren hitzak, eta aipatu dugu arestian ere gaurkoa berezia izan dela Jaizkibel konpainiarentzat, ez bakarrik 2 urteko etenaldiaren ostean berriro ere ospatu ahal izan dutelako alarde parekidearen aldeko aldarri hori, baizik eta 25 urte betetzen duelako Jaizkibel konpainiak. Udan Arbeo. Jaizkibel konpainiak 25 urte bete ditu emakumeak, andreak, alardean sartzen hasi zirenetik. Hasiera batean gutxi batzuk ziren iskanbila handia sortu zen hemen Hondarribian, baita Irunen ere, baina esan bezala aurtengo alarde parekidean jendetza elkartu da bertan, 100 gizonezko eta emakumezko ikusi ditugu alardean parte hartzen, eta esan daiteke oraindik bide luzea dutela aurretik, baina itxaropentsua aurkitzen direla. Hondarribian eta Irunen alardeetan gizonen pare parte hartu nahi zutela aldarrikatzeko bidean batera sartu ziren orain 25 urte. Mendela ordena berdintasunaren eta duintasunaren aldeko borrokan. Aurten kaleetara itzuli dira pandemiaren etenaldiaren ostean. Jaizkibel konpainia urteroko eran atera da desfile baztertzailearen aurretik, goizeko 8etan. Konponbiderik ez da bideratu izurriaren urteetan, baina aldaketa gogoa agerikoa izan da. Mendela orden honetan emakumeak alardean aldarriak izugarrizko indarra hartu du, 11 aldiz biderkatu da. Emakume hauek zabaldu zuten bide zidorra bide bilakatu da dagoeneko. Dena dela, alardea ez da oraindik parekidea, eta beraz Jaizkibelgo konpainiak argi du oraindik ibilbide luzea geratzen dela berdintasuna lortzeko. Azken urteetako alardeak tirabiratsuak izan dira, baina jende alde sumatu dute espaloietan, eta desfila bera ere jendetsua izan da. 100 pertsona bildu dira asko gazteak. Azpimarratzeko abestalde 1996an emakumeak alardean sartzen saiatu zirenetik, Jaurlaritzak 4 lehendakari izan dituela, Gipuzkoako diputazioak 4 aldun nagusi eta Hondarribiko udalak 3 alkate. Denak izan dira gizonezkoak, eta bakarra joan da desfile parekideak txalotzera. Soilik Bilduren aldundiak adierazi zien babes zabala Andrei, eta arkabiatu zuen azken urtetako konponbide prozesu sendo bakarra. Gauzak horrela bide luzea du auzi honek, aldarriak ordea bizirik dirau. Baztertzailea da oraindik alardea eta ohi dutenez justuaren aurretik desfilatu dute Jaizkibel konpainiako gizonek eta emakumeek. Iragan 25 urteotako helburu berarekin, alardearen parte izan nahi dutela aldarrikatzeko.
Eta beste kontu batzuk, klasera itzultzeko eguna izan da gaurkoa Euskadin, Euskal Autonomia Erkidegoan, eta hain zuzen ere COVID-ari aurre egiteko protokolorik gabeko lehen kurtsoa, lehen ikasturteari hasiera eman zaio gaur. 2 urteren ostean normaltasuna berreskuratu da ikasgeletan, 360.000 ikasle ostegun honetan bueltatu direlako ikastetxetara, hainbeste esperotako oporraldia atzean utzita. Eskolaziera dena den, kaotikoa izan da, ikastetxe publikoetako behin-behineko irakasleek atzo oraindik ez zekitelako zein ikastetxeetan arituko ziren, astelehenetik ordezkagunek izandako arazo teknikoak direla eta. Eta ekonomia atalean Arabako metalgintzako sektorea bilera du gaur SEA patronalarekin eta soldaten igoera izango dute hizpide. Akordio bat lortu ezean soldaten igoerari buruz irailaren 22, 23 eta 24ko aurreikusitako grebari eutsiko diote. Horixe da Joritz Iglesias zelako sindikatuko ordezkariak aipatutakoa. Irailean greba ditu dugu Arabako metalean, irailaren 21, 22, 23, eta horrekin egiten duguna da jarraipen bateman maiatzean ekainean egin genituen greba deialdiei. Eskatzen duguna oso sinplea da KPIko igoerak eta lanaldi jaitsera, izan ere Arabako metalean daukagu Hego Euskal Herriko lanaldirik handiena. Hortaz aparte, lan osasunean, berdintasunean, bajen osagarritan eta beste kontuetan ere hobekuntza batzuk ere eskatzen ditugu, baina orain garrantzia ematen ari gara lanaldi jaitxeari, KPI-ari eusteari, izan ere SEAk horri ez du mahai gainean jartzen. Eta ekonomia gaiekin jarraituta, Europako Banku Zentralak gaur aztertuko du interes tipuen igoera egin ala ez inflazioari aurre egiteko asmoz. Izan ere, prezioen gorakadaren aurrean, Europako Banku Zentralak inoizko igoerarik handiena izango litzatekena prestatzen ari da. Inflazioa modu iraunkorrean mantenduko ote den kezka agertu du Europako Banku Zentralak. Energiaren eta elikagaien prezioak altu egon litezke luzaroan eta atzeraldi ekonomikoaren mehatxua handitu eginda gainera energia krisiaren testuinguru honetan. Bestalde, Frantziako gobernuak gogortu nahi ditu langabezia saria jasotzeko baldintzak. Emmanuel Macronek hain zuzen ere egin beharreko hilabeteen kopurua murriztea proposatu du. Sindikatu guztiak aurka agertu dira. Eta Pablo Gonzalezen askatasuna eskatu dute sindikatu gehienek. Duela gogoratuko dugu urte erdi atxilotu zuten Pablo González euskal kazetaria Polonian, Errusiar eta Ukrainiar gatazka informatzen ari zela eta ordutik preso eta inkomunikaturik jarraitzen du. Kargurik gabe aske utz dezaten eskatu dute sindikatuek eta aske usteko ahalegin guztiak egitea eskatu diote bai Espainiar gobernuari eta bai Europar Batasunari ere.
Eta musikaz ere, arituko gara gaur, aste bat, baino ez delako falta musika zuzenean saioaren 6. edizioari hasiera emateko. Agurtuko dugu pantailaren beste aldean Koldo Otamendi, eguerdion. Eguerdion. Aipatu dugu astear dela 6. saio 6. edizio hori azkar esaten da, ezta? Zein da urte guzti hauetako balantzea? Bai, aurten musika zuzenean telebista saioak 6 denboraldi beteko ditugu, 6. denboraldia abiatuko dugu, hemen Hamaika telebistan. Eta, esan daiteke, kasi 200 saio burutu ditugula, 300 elkarrizketa baino gehiago, eta esan daiteke Euskal Herriko entsegu lokal asko eta asko ezagutu ditugula, eta hori esker, egon garela pixkat ezagutzen gure musika errealitatea, ez? Euskal Herriko entsegu lokaletan egiten den musika ekarri izan dugula hemen Hamaika telebistara. Eta 6. denboraldiaren atari honetan ere, atzera begiratzeko aukera ere ematen digu, ezta? Zeintzuk izan ziren saioaren hastapenak? Nondik sortu zen saioa? Berez musika zuzenean elkartea kolektiboa aspalditik dabil Euskal Herriko musika astintzen edo pixka bat sostengatzen, eta Hamaika telebistatik jaso genuen gonbidapen bat, saio bat osatzeko hemen Hamaika telebistan, eta bide horretan sortu zen elkarlana, ez? Eta erabaki genuen Euskal Herriko taldeak bultzatzeko erreminta politi izan zitekela honako saioa, eta geroztik hemen gaude urtero, ostegunero musika saioak egiten, eta zuen gana, ikusaren gana, musika talde gazteak, ezen gazteak, eta bestelako taldeak ekartzen. Musika talde gazteak aipatu dituzu, azken aldian batez ere oraina daukazuelako ardatz, sortzen ari diren hainbat eta hainbat talde, hain zuzen ere direlako musika zuzenean protagonista. Bai, horrela da, ez azkenean musika zuzenean telebistan esan bezala 300 elkarrizketa gehiago egin ditugu. Normalki disko berriak izaten dira gure elkarrizketan zutabe nagusiak, eta zentzu horretan talde ezagunetatik, talde berrietara egin dugu salto, ez? Musikalki ere anitza eta askotarikoa izan da gure proposamena, ohikoak musika komertzialetik, musika undergroundera, tartean estilo guztiak ikutu izan ditugu, ez? Bide horretan guretzako importantea da musika talde gaztei aukera bat ematea, jendeari ezagutaraztea, azkenean hor dagoelako pixka bat guretzako hutsune bat, ez? Jendeak musika talde ezagunak ezagutzen ditu, baina musika taldeak ezagutzeko agian ez du horren besteko errestasunik. Eta guk saio honekin nolabaiteko erakusleiho bat jarri nahi dugu, gaur egun gure entsegu lokaletan egiten ari diren musika ikuslearen gana ekartzeko. Ikusentzuleak irrikitan egongo dira, 6. denboraldia astear den honetan, esan dugu datorren ostegunean emango zaiola hasiera, zerbait aurreratu dezakezu, Koldo? Bai, dagoeneko hasi gara saio berria grabatzen, dagoeneko egin ditugu grabaketa batzuk, eta hurrengo astean esan dezakegu, Lizarraldeko Bolbora talde izango dugula protagonista, disko berria argitaratu dute, eta horrekin batera abiatuko dugu denboraldi berria, eta hortik aurrera, abendura arte, disko berriak izango dira protagonista, Durangoko azoka ere hor begibistan, eta zentzu horretan disko berriek izango dira gure musika saioaren zutabe nagusia. Esan bezala, aste bete barru, hain zuzen, datorren ostegunean musika zuzenean saioaren hasiera berriro ere. Koldo Otamendi, mila esker. Mila esker zuei. Eta musikaz ari garela, bitxikeria bat ere, izan ere The Rolling Stones taldearen 60ko hamarkadetako bideoak laukan, zaharberritu dituztelako honezkero ikusi.
Eta kulturarekin jarraituta bat egingo dugu, pantailaren beste aldean, Irati Agirrazkoenaga kultur radituarekin, aspaldiko partez Irati, kaixo? Aspaldiko partez bai Leire, kaixo, berdion. Bueno, kultur eskaintza zabala eta handia datozen egunotarako ere datorrena, ezta? Getxon esaterako astear da Getxo Folk jaialdia. Hori da, bai, justo datorren asteazkenetik aurrera, irailaren 14tik aurrera eta irailaren 18 arte, eukingo dugu aukera, Getxo Folk jaialdiaren barnean programatutako kontzertu eta emanaldia disfrutatzeko. Gainera aurten, batze garrantzi emana izan diote barrirobe espazio zabaletara. Bultzatzen da, berriro bueltatzen dela jaialdia espazio zabaletara eta 15 ikuskizunetatik 10 Algortako portu zaharrean egingo dira. Aurtengo kartelaren egile Ane Pikasa sortzaile, ilustratzaile eta aktorea izan da. Eta antolatzaileek esan duten bezala, batez ere emakumeei garrantzia eman egiten diote edo emakumeak izango dira aurtengo programazioaren protagonista nagusiak. Eta horrela, datorren ostegunean, irailaren 15ean, Tanzugeiras arituko da, Tanzugeiras dagoeneko ezaguna dene taldea, urrengo egunean, ostiralean, Enredadas izeneko taldea izango dugu. Enredadas taldea, emakume musikarik osatzen dute eta egite dutena da herri genero edo tradiziozko herri generoak hartu eta nolabait estilo barriekin uztartu. Eta horren ostean, irailaren 17an Maria Arnal eta Marcel Katalan bikotea izango dugu bertan ikusizunetan. Gainera, horrez gai, musike barrin ere izango dira emanaldiak, bestelako emanaldiak, kasunetan salan, esan bezala aurrekoak portu zaharrean, Algortako portu zaharrean espazio zabaletan, eta Sabi Paia kultura etxeko zuzendariak azaldu duen bezala, batez ere folkaren munduan edo folkaren transmisioan emakumeek izan duten garrantzia azpimarratu nahi izan dute aurtengo edizio honetan, eta portu zaharrean jaigiroa baitare pixka bat amenizatzen eta jaigiroa sustatzen gozategi taldea izango dugu. Gainera, baitare amaitzeko eta aipatzearren proposamen musikal haui nor da Maurizia izeneko hezkuntza proiektuare gehituko zaio, hezkuntza proiektu hau eskolekin, Getxoko eskolekin elkarlanean, musikariek elkarlanean egin duten proiektua da, proposamena da, eta batez ere bertako ikastetxetako ikaslei eta bertako ikastetxako irakaslei musika gerturatzeko helburuarekin egin dute. Beraz, datorren astetik aurrera Getxoko Folk jaialdia Algorta inguruan. Horixe beraz, datorren astetik aurrera, baina gaurtik hasita ere badira hitzorduak, esaterako Donostiako poesia orduak ekimena ez, Joseba Sarrionandia bertan izango delako gaur, baita ere Castillo Suarez. Hori da, Castillo Suarez eta Joseba Sarrionandia dira aurtengo poesia, Donostiako poesia orduak ekimen honen protagonistak. Atzo egon zen Castillo Suarez Alaska izeneko emanaldiarekin, eta gaur arratsaldeko 7etan Joseba Sarrionandia izango dugu olatu arteko txalupa arraroa izeneko ikuskizunarekin. Bera berez, duela 10 urte hasi zen idazlea Kuban sortutako letrekin gozariak proiektua egun zen, eta orain bueltan dugunez Euskal Herrian goze taldearekin goze taldeko Inez Osinagaren musikaz lagunduta, idazleak kontatuko du letra horiek enundi datozen, zergaitia, pixkate testu ingurua, eta Victoria Eugenia Antzokiko klubean, arratsaldeko 7etan gaur, izango dugu banaldi honetara gerturatzeko aukera. Gonbidapenak behar dira, doinik da sarrera, eta gonbidapenak Antzokiko lehiatilan egongo dira eskuragarri arratsaldeko 5 aurrera. Eta asteburutako planik ez baldin baduzue, musikintza jaialdiaren 2. edizioa hasiko da, ezta, larunbatetik aurrera? Hori da, oso ekimen desberdina da, musikintza, Bizkaiko museoetako arte eszenikoen lehen jaialdia da, eta berez hau 2. edizioa besterik ez da nahiko jaialdi berria da, eta bertan zer topatuko dugu, zinema, antzerkia, musika, dantza, moda, bertsogintza, ikuskizunak, baina museoetara gokituta edo museoko espazioetara eraman da. Ez da, horregaitik esan dut, desberdina dela edo esperientzia desberdinak eta artea modu desberdinan bizitzeko modua eskaintzen duela jaialdi honek. Larunbat goizean, Bizkaiko ez dut esan, baina Bizkaiko museoetan zer egiten da. Jaialdia larunbat goizean, larunbat honetan hasten da Bilboko Arkeologia Museoan, Abueltas con Lorca izeneko obrarekin, eta hortik aurrera 10 hilabetetan zehar hainbat
ekitaldi ikusteko aukera izango dugu. Bueno, pixka beranduago urrian adibidez, Maitane Zarralderen bilusik dantza garaikideko ikuskizuna egongo da Bilboko Europa Parkean. Eta gauza berezi bezala, apirilean zehar, Bakioko txakolindegian, Bakioko txakolingunean, Mikel Martinezek abiez tabernaria antzestuko du, eta Muskizeko El Pobal burdinolara eramango du adibidez atz teatroak bilakatze izeneko bere antzeslana. Beraz esan dakoa, emanaldi bizkar desberdinak edo gutzinez ingurune desberdinetara eroan. Bizkaikoak bizkaia.eus web orrialdean ikusi daiteke programazio osoa, eta aurretik erreserba egiteko aukera ere badago museoetara deituz, edo ekitaldi bakoitza egiten den museoietara mesua bidaliz. Hiru proposamen hauekin kultura agenda datozen egunotarako, bete diguzu berriro ere irati, mila esker beste gurean izateagatik. Eskerrik asko zeuri leire, bai, gero arte. Eta tarte baten ondoren itzuliko gara, hain zuzen ere eguneko elkarrizketa nagusiarekin, gaurkoan Nerea Kortajarenea, Bilduren legebiltzarkidea izango dugu gurekin 12:30 aurrera, orain arte. Euskal Herriko aktualitatea ikusteko eta jarraitzeko beste modu bat da Hamaika Telebista. Eguneroko gaiak alde batera utzi gabe, itzalean direnei arreta eskainiz eta tartea emanez. Errealitatearen 11 alde ikuspuntu guztiak kontuan hartuta. Gertatutakoa, zuzenean eta eskura. Noiz nahi, edonon eta euskarri guztietan gainera. Telebista egiteko beste modu bat posible delako. Euskaraz, gertutik eta konfiantzaz. Egin dezagun, bat izan, 11 egin.
Egunero legez eguneko elkarrizketari atea irekiko diogu, horretarako gaurkoan gurekin daukagu Nerea Kortajarena, EH Bilduko legebiltzarkidea, eta baita ere taldeko koordinatzailea bertan eusko legebiltzarrean. Eguardion. Eguardion. Gaur Hondarribira begira jarriko gara lehenik eta behin, alardea berriro ere ospatzen ari delako, bi urteko etenaldiaren ostean, irudiak ikusiko zenituen, honezkera, ezta? Irudi oso politak iritsi dira Hondarribitik. Egia da, izugarria izan dela Jaizkibel konpainia ikustea, 1000 lagunetik gora desfilatzen ikustea, alarde parekide horretan. Eta nik izaskun larruzkainen hitzekin geratzen naiz, izugarria izan omen da, ez dut aukerarik izan gaur han egoteko, hemendik hau bukatuta arabidea ingo dugu Jaizkibelekin batera ere atzaldeko buelta hori egiteko, baina entzutean nola sentitu diran, ze zoriontasun sentitu duten katle nagusi horretan barrena gaurkoan txaloak nagusitu direlako, emakumeak alardean parte hartzeko aldarrikapen hori nagusitu dalako, nik izaskunen hitzak nire egingo ditut eta segurazki oraindik ere ez da ospakizun eguna irabazi ez dutelako 25 urteko borreka eta gero, baina uste dut 25 urte hortako ibilbide hori zoriontzeko eta ospatzeko eguna badala, Jaizkibeli eta Jaizkibel posible egin duten horiei eskerrak emateko eguna dela, eta horretan, burruka horretan jarraitzeko momentua ere badala, eta horregatik gure harrotasun eta maitasun infinitua Jaizkibel osatzen duten eta posible egiten duten guzti horiei. Hilabete baten buruan udalari ezan diote, hitz egiteko proposamena luzatu diotela, eskoa luzatu diotela, tentsio honi amaiera emateko, izan ere aurten ere ez du alarde parekidearen alde ez da agertu horren alde. Nola baloratzen duzu hori? Nik uste dut hori ez dela onargarria. Alkati bati dagokiona da berdintasunaren bide hori jorratzea, eta horretan nik uste dut erakundeek eta batez ere udalak alkatea buru, lidergotza hori erakutsiz, alarde parekide horren aldeko autua erakutsiz agertu beharko lukela, ez? Bestelako posturarik ez da ulergarria, nik uste dut gainontzeko inorentzako, beraz, nik uste dut gaur beti bezala Jaizkibelek egindako eskari hori betetzeko eskari badala, oso eskari zentzuduna dana, eta premiazkoa dela alkateak auzi honi konponbidea bilatzeko lidergoa eta egin beharrak egitea. Gaur goizean Euskadi Irratian izan da Josu Erkoreka lehendakari ordea, baita ere alarde parekideari buruz galdetu diote, eta esan du Jaurlaritzaren izenean hitz egin duela gaur Emakundek. Horrekin konforme gelditzen zarete? Nik uste dut Emakunde han egotea oso garrantzitsua dela, beste alderdi batzuk ere han aldarrikatzen den horrekin ere han egotea oso importantea dela, baina uste dut garaia heldu dela baita ere mezu askoz ere kontundenteagoa emateko, posizio askoz ere irmoa erakusteko, eta beste askotan esan bezala, lehendakariak edo berdintasun sailburuak ere han egon beharko luke aldarrikapen berdintzaile horren alde egiten. Gai zaldatuko dugu, hilabete gogorrak omen ditugulako aurretik, ekonomia arloan, batez zereo hartarazpenak aspalditik datozelako, ez? Baina datorren ekiditeko pausuak ematen ari dira? Nik uste dut ziurgabetasun garaiagoetan, ez? Badirudi instalatzen den ziurtasun edo zerteza bakarrenetako bat hori dela, ez? Iragartzen zaigun negu latz hori edo komplikatu hori, ez? Ni gogoratu nahiko nuke herri honetan, edo herri honen zati honetan behintzat, milaka herritarrek udara ere larri pasa dutela, udaran aurretik ere udaberri eta negu latzak pasa izan dituztela, eta gogoratu nahiko nuke, Araba, Gipuzkoa eta Bizkaian 5 herritarretatik bat pobrezia egoeran bizi dela, pobrezia eta desberdintasun sozialen poltsak gora ari direla etengabean gure herriaren zati honetan, eta gogoratu nahiko nuke baita ere, 150 igo dela pandemia eta gero, oinarrizko beharrak asetzeko laguntza eske aritu behar diren horien kopurua, ez? Kontestu horretan iristen dira mezu hauek, ez? Egia da,
egoera larria dela, egoera komplikatu baten aurrian dagola, baina nolabait esango nuke, mezu hauek zabaltzen direnean, ez, badator holako negulatza, edo Urkulluk esan bezala badatorrez, enbata edo ekaitz bat, eta ematen du, badela fenomeno atmosferiko bat bezalako zerbait, ez, ekidin ezina den zerbait bezala planteatzen zaigu, arduradunik ez duen fenomeno bat bezala planteatzen zaigu, eta ematen du herritarrei eskatzen zaien bakarra dela, bueno, hau da dagona, eutxi, resignatu, estutu gerrikoak, eta bueno, aterako gera, ez, ateratzen bagera, nahiz eta ez dakigun nola, ez. Kontua dago horrekin, analisi horrekin ez gatozela ados. Guk uste dugu honetatik aterako gerala politika publiko sendoekin eta autu komunitarioekin, biekin. Eta uste dut hori dala behar tokatzen dena, ez. Iragarpenak egin baino, jendeari trasladatu behar zaizkio, mezuak argi esan ez gertatzen ari da, trasladatu behar zaizkio mezuak esan ez ulertzen eta irakurtzen ari dela momentua eta honen larritasuna, eta neurriak hartzen direla, eta neurri horiek trasladatu egin behar zaizkiola, ez? Nere ustez hori da, herritarri trasladatu diezaiok egun mezu garrantzitsuenetako bat, ez? Eta ez dut uste horretan, egoera fenomeno atmosferiko bat balitz bezala, edo kojunturala den egoera bat bezala iragartzen denean, bide horretan aukera dagoenik ezer planteatzeko, baina guk uste dugu politika publikoetatik margen handia dagoela egoera honi egiteko, badagoela politika publikoetatik esku hartzea eta gauzak eskuz eskulan eginez beste erabatekoak izan daitezkela, eta desde luego hortan tematuko geragu. Prezioen gorakadaren zurrunbilo horretan murgilduta, gaurko albistea ere bada, ezta? Carrefourreko 30 euroko erosketa saski bat prestatu duela, iragarri duela, Yolanda Díazen proposamenaren ondoren, zer iruditzen zaizue neurri hau? Bueno, nik uste dut, udara hau izan da berrestapenen udara, ez? Lehengoan Arnaldotegik esaten zuen kursoi politikoa ireki genuenean, ez? Eta niretzako bada berrespen bat oso agerian geratu dena, ez? Bada, herritarrontzako ezinbestekoak edo premiazkoak diren zerbitzuak eta produktuak muzkin pribatuen logikan geratzen direnean asko dugula galtzeko, ez? Eta ikusten ari gera eta larrutan bizitzen ari gera, ez? Eta zentzu horretan ikuste dut, ikuspegi horretatik zenbait merkatuen interbentzioa ezinbesteko dela, ez? Batez ere, herritarron oinarrizko behar horiek asetu alizateko eta bermatu alizateko. Merkadonak orain iragartzen duena, ez dakit nik susmoa dakat Merkadonak denbora guzti honetan ere, Carrefourrek, muzkin izugarriak akumulatuko zitula, segurunik beste hainbat ezinbesteko diren sektoreetan gertatu den bezala, eta orain horrelako neurriak nahiko populista edo efektista bezala iruditzen zaizkite, baina neurria uste dut hori baino guri dagokiguna da politika publikoetatik oinarrizko behar horiek asetzeko bideak eta politika publikoak eraikitzea, eta batez ere, aberastasuna berbanatzeko politikak egitea. Ez horrelako efekto polita izan detaketen edo efektistak izan daitezken neurriak. Baina pe laburrera begira, ez, poltsiko batzuentzat agian arindua izango da hori. Momentuak bizigera oso momentu komplikatu batean, eta noski momentuak eskatzen ditu neurri paliatiboak, neurri aringarriak eskatzen ditu, bere halakoak eskatzen ditu, eta guk horiek orain baino lehen ere babestu izan ditugu, baino momentuak ere eskatzen du benetan strukturalak eta egiturazkoak diren neurriak ere hartzera, ez? Nik uste orain momentu honetan badirela bi tendentzi oso agerikoak nolabait eskatzen dutenak iraultzea, ez? Eta horiek dira zerbitzu publikoen degradazioa eta aberastasunaren desberdintasun eta pobrezia masa horien handitze horiek, ez? Nik uste horiek iraultzeko politikak egin behar ditugula, aberastasunaren banaketa erradikal baterako bidea jorratzen hasi behar dula, eta politika redistributiboak erdigunean jarri behar direla, eta horrek eskatzen du egiturazko neurriak hartzea. Aringarriak bai, baina egiturazkoak ere bai. Momentu honetan ikuste dut, inbertitu behar dugula errealitate berriak sortzeko ahalegin horretan.
Nere nahiko presente dute herritarrek 2008ko krisian gertatutakoa, ezta? Bai, eta krisi horretatik gainera atera ginen oso ikaspen argiekien eta datuek ere erakusten zuten, ez? Adibidez, Araba, Gipuzkoa eta Bizkaian, 300.000 lagunetik gora atera ziren krisi horretatik erabateko prekarietate vitalean, ez? Osea, bizi ziren nolabaiteko ongizatean, baina ja orduan pandemia horretik Foesak ohartarazpen bat egiten zuen eta esaten zuen kontuz, ze gauzak okertu ezean, hauek izango direla lehenak erortzen 300.000 lagunez, momentu horretan. Pentsa gauza gero pandemiarekin eta ondoren etorri denarekin nola okertu diren, ez? Eta egia da, gaudela oso momentu komplikatu batean, baino jendeari ere trasladatu bertzaiona da, komplikatua dela esaten diegu eta trasladatzen diegu ez larritzeko, ez kolapsatzeko eta ez resignatzeko, baizik eta ulertzeko neurri erradikalak hartzeko momentua dela, eta hartzeko prestutasun hori daukagula, Euskal Herria Bildutik behintzat, eta horregatik guk beste alderdi batzuetan sumatzen dugun resignazio horren aurrean, guk itxaropenaren aldarri hori ere egin nahi dugu, ez? Iruditzen zaigulako momentu hau ere konplikatua bada ere, badelako momentu bat, gauzak beste era batean egiteko, beste mundu bat, beste gizarte bat eraikitzeko aukera ematen digula momentu honek ere, hartu beharreko neurriak hartuta eta norabide ondo markatuta. Energia alorrean ere kezka, herritarrek baliabideak bermatuta dituzte? Ez dituzte, ez. Eta hori, orain baino lehen ere gertatzen zen, ez? Pobrezia energetikoaren eufemismoarekin edo izendatua izan den hori, goraka joan da 2008tik etengabean Araba, Gipuzkoa eta Bizkaian, eta orain bizitzen ari eran deskontrol honekin eta prezioen gorakada izugarri honekin, egoera hori, desde logo, komplikatu egin da. Eta komplikatzen da gainera, herritarren egoera hori, energia horien koizle diren eta produktore edo jabe diren horien poltsikoak betetzen diren bitartean, eta hori nahiko indezentea da, ez? Bizi dugun momentuan bizita guk horregatik, orain urtebete aurkeztu genuen legebiltzarrean lege proposamen bat, ongizate energetikoa nolabait eskubide subjektibo bilakatzeko eta herritar guztiek energiarako sarbidea eta ongizate energetiko hori bermatu edukitzeko eskubidea aitortu ahal izateko eta sarbide hori bermatzeko. Orduan, azken hilabete hauetan gertatzen den bezala, horiek ameskeri bezala eta ez dakit ez, kasi erokeri bezala konsideratu izan zen, eta etzan eztabaidatzeko aukerarik ere izan, Jaurlaritzaren irizpide negatiboa izan zuen, eta hortik aurrera eztabaidarako ere aukerarik ez genuen izan, baina denborak erakutsi du premia horrek hor jarraitzen duela. Orain arte jarri diren neurri aringarri horiek, ez? AES-en bitartez edo pobrezia energetikoa murriztera bideratutako laguntza horien bitartez, ikusten dana da oso efektu murritza dutela, ikusi dugu gainera herritar asko hortik kanpo geratzen direna, eta zaurgarritasun egoera hori zabaldu egiten dela gero eta gehiago, eta horregatik atzo bertan iragarri genuen berriz ere Jaurlaritzari eskatuko diogula ongizate energetikoa eskubide bat bilakatzea Araba, Gipuzkoa eta Bizkaia. Bruselatik ere iragarpenak datoz, neurri estrukturalak hartu nahi dituztela diote, besteak beste Rusiako gasari topea jartzea, edota merkatu elektrikoari erreforma egitea, ez? Energia konpainiei diru-sarrerak murrizten besteak beste, gauzak aldatzen ari dira? Zeinek esango luke, ez? Oain dela ez hainbeste hilabete, ez da, merkatu energetikoa interbenitut behartzala esaten zanean, denetarik entzuten genuen, ez? Eta orain, Ursula von der Leyen bezalako pertsona bat horrelako neurriak planteatzen egoteak, erakusten du gauzak asko aldatu direla, ez? Eta aldatzera doazela, eta erakutsi du baita ere nola realismoa, hainbeste aldarrikatzen den eta eskatzen den realismoa, hori adibidez Urkullu lehendakariak eta Jaurlaritzak asko eskatzen dute, ez da, realismoa, nik uste dut berrestapenen artean ere badala, errealismo hori
autu politiko badala, ez? Eta bueno, gauzak asko aldatzen direla kamarada azkeneko denboraldi honetan, eta leno ezinezko ziren horiek, orain posible direla, ez? Uste dut badala momentu bat, nun egonkortasun hori, ez betikoa egiten egote hori, ez da balore bat, ez da aukera bat, esatea, itxoin ezagun ze gertatzen den, ez? Uste badala momentu bat, non esploratu egin behar ditugun ertz desberdinak, aztertu egin behar dira orain arte, oso era kasi harinean baztertu egin diren proposamenak eta planteamenduak, eztabaida publikoak ireki behar direla eta lidergo publikoa behar dela eztabaida horietan, tartean energetiken interbentzio hori guretzako ezinbesteko dena bezala kolapso egoera batera goazelako. Errealismo horrek non uzten ditu politika neoliberalak orduan? Nik esango nuke eta nahiko nuke politika neoliberal hoien aroa amaitu ematea, ez? Uste detelako gaudela aro berri batean, eta aro berri horretan gauzak gure bizitzak asko aldatatuko direla edo aldatu beharko liratekela, ez? Eta hortan egongo da gakoa, ez? Erronka itzelak ditugu herri bezala, mundu bezala, baina baita ere herri bezala, dago erronka demografikoa, transizio energetikoa, transizio digitala eta horren bueltan kokatzen diren guztiak, baina uste dut badugula erronka bat horien mailako erronka dela eta da aberastasunaren birbanaketa radikala. Aipatzen diren transizio guzti horiek justizia sozialaren ikuspegitik egin ahal izateko, eta uste dut orain badugula aukera bat, horregatik larria den momentu batetik, uste dugu itxaropen mezu hori ere trasladatu daitekela, badugulako aukera bat, gauzak beste modu batean egiteko, beste mundu bat ere ikitzeko, azken finean gu ez gaudelako politikan gauzak diren bezala onartzeko, edo oso injustua den mundu bat onartzeko, gauzak aldatzeko gaude hemen, gauzak aldatzeko antolatzen gara, borrokatzen dugu, eta ikuspegi horretatik instituzioetan ere iruditzen zait perspektiba horrekin aritu beharko ginakela. Niri asko gustatzen zait esatea, posible denaren marko horiek zabaltzeko aleginean. Eta burujabetzaren eztabaidak edo burujabetzak zein leku hartzen du guzti honetan? Erabatekoa. Beste berrestapen ere bat izan du da, ez udara hontakoa, baizik eta azken denbora luze honetakoa, ez? Nola aurrera begira ditugun erronka horiei fundamentoz heldu ahal izateko eta behar dugun moduan heldu ahal izateko, baina baita ere gure herritarrak zaindu eta babestu ahal izateko burujabetza behar dugula, ez? Burujabetza izan behar dugula, ezin dugula beti egon besteen subordinazio horretan, ez? Eta guretzako, eta beti aipatzen dugu, hau elementu klabe bada, ez? Itxaropen aldarri hori egiten dugun bitartean, esaten dugu, itxaropen aldarrikatzen dugu, berdintasuna, askatasuna, baina baita ere burujabetza ezinbesteko delako, ez? Hauteskunde zikloa hastear, ez? Laster hilabete batzuk besterik ez dira geratzen hauteskundeak izateko, eta inkestek diote Euskal Herria Bilduk goranzko joerarekin jarraitzen duela. Zer egozten diozue? Nik uste dut guk proiektu sendo bat dugula, proiektu bat nolabait ondo erantzuten nahi zaiona momentuari, ondo irakurtzen duena momentua, baina batez ere trasladatzen duena etorkizunerako proiektu bat, ez? Guk herri honentzako proiektu sendo bat dugu, epe luzera begirakoa, proiektu feminista bat, berdintzale bat, oparotasuna banatzea asmo duena, eta konektatu egiten duena herritarren behar horiekin, ez? Eta uste dut gaina eraikuntza proiektu badela eta zentzu horretan jendeak ulertu duela, alegin horretan ari gerala, proposamen sendoak ditugula egiteko eta eskaintzeko, eta gainera horiek burutzeko ere militante politiko oso prestatuak ditugula, eta nik uste dut horren kombinazioak nolabait erakargarri egiten duela herritarrentzako Euskal Herria Bilduren aukera hori. Eusko Legebiltzarrak azken ikasturte politiko honetan ere erronkak izango ditu, besteak bentze hezkuntza legea, zein bide hartu du? Norabide honean doa? Hezkuntza legea, herri honek baditu erronka potoloak, eta erronka horien artean kokatzen dugu, estrategikoak diren erronka horien artean kokatzen dugu hezkuntzarena, ez? Guk irudikatzen dugu hezkuntza sistema
publiko bat, euskara ardatz izango duena eta buru jabea dena, ez? Da, bueno, bide horretan edo irudikatzen dugun helburu horretan kokatzen dugu guk orain hilabete batzuk sinatu zen akordio zabal horri, eta guk horregatik ematen diogu balio estrategiko bat, ez? Baina itun horrek eukiko du epe ertaine edo luze baterako ibilbidea, ez dio erantzungo momentuko arezio, ez eta perspektiba horrekin begiratu behar da. Hortik aurrera, udazken negu aldera, gaur entzuten nuen Bildarratz esan duela, etorriko dala legearen bueltako eztabaida, eta guk hemendik aurrera gertatuko diren edo aterako diren arau lege eta guztietan egingo duguna da, zorrotz begiratu zearen lupa horiekin edo betaurreko horiekin, akordioa sinatu genuen espiritu horren betaurrekoen begiratuko dugu, eta saiatuko gera han adostutakoa gauzatu dadin, ez? Eta bide hori egin dezan hezkuntzak, ze momentu honetan potoloak diren arazoak ditu, segregazioa, sistema dual batean gaude, segregazio arazoak ditu, euskalduntzeari dagokionean ere arazoak ditu, eta hori irauli egin behar da. Alderdi politiko batzuek diote dagoeneko ez dela itunean sinatutako betetzen ari? Bueno, nik uste dut hori, begirada, epe ertain eta luzeko begiradarekin begiratu behar diogu itunari. Egia da hor presa handiz atera ziren zenbait arau eta dekreto eta ituna sinatuta oso denbora gutxian, da presak ez dira izaten inoiz oso lagungarri horrelakoetan eta gutxiago hezkuntza bezalako historietan, eta uste dut hor, guk hor genitun desadostasunak edo zalantzak eta trasladatu genitun itunaren jarraipenerako batzorde horretan, eta baita ere Jaurlaritzarekin ditugun, sailarekin ditugun hartu eman horietan, eta hemendik aurrerakoan eskatzen dioguna da Jaurlaritzari, aterako diren edo atera behar duten arau, dekretu edo instrukzio edo horrelakoetan, itun horren sinatzaile izan garen horiekin danakin lan egitea, hitz egitea eta nolabait denen akordioiek lurreratzen joateko saiakera egitea. Eta azkenik ere Madrilera begira jarrita, EH Bilduk zen olako erronkak edo zen olako leku hartu du azken legealdi honetan bertan? Bueno, nik uste dut leku garrantzitsu bat, gure txikian leku garrantzitsu bat deneganatu dugula, helburu oso argiekin joan garelako Madridera, eta nolabait hor sortu diren edo ezkerreko perspektiba batetik herritarren bizitzak edo eskubideak zabaltzeko aleginean edo bidean egin diren neurri horiek zabaltzeko alegin horretan babestu dugulako gobernu hori, naizta iruditzen zaigu batzutan ondo norabidetutako neurriak diren arren oraindik ere oso apalak diren eta behar duten ausardia gehiago eta behar duten kontundentzi gehiago, eta bide horretan jarraituko dugu, eta Madridera eraman gintuzten helburu berdinekin jarraituko dugu. Auzi nazionalaren konpontzerako bidean, presoen norabidean ere soluzioak bilatzeko hortan, eta eskubide sozial eta sozialen zabaltze horretako aleginean jarraituko dugu, buru belarri gobernu hori estutzen. Nerea Kortajarena EH Bilduko legebiltzarkidea. Mila esker gaurkoan tarte bat hartzeagatik Hamaikatari biztan izateko. Zuei mila esker. Eta tarte baten ostean itzuliko gara egunero legez solasaldiari bide emateko. Gaurkoan gurekin izango ditugu Alaitz Argandoña eta Eneko Ander Romero. Gero arte. Bat museoa 2008an zabaldu genuen, inauguratu zen, eta bertan elkartu ziren bi museo Arabako Foru Aldundikoak direnak. Alde batetik, Bendaña jauregian, hau da, 16. mendeko jauregi historikoan zegoen Naipe museoa edo Karta museoa, Fournier Karta museoa, eta beste alde batetik, aurretik Burulleria plazan eta Korreria kalean, Begile kalean zegoen arkeologia museoa. Arkeologia museoa ekarri zen, eraikin berria egin zitzaion, orain momentu honetan gauden eraikin hau, eta bata bestearen ondoan jarrita sortu zen bi bat museoa deitzen duguna. Bi museo batean elkartuz, izenak esaten duen bezala. Bi museo hauetan bildumak nahiko desberdinak dira.
Alde batetik, arkeologia museoan ikus daiteke Arabako historia arkeologia objektuen bitartez, historia aurretik Erdi Aroaren bukaera arte. Hori nahiko klasifikazio kronologiko klasikoa dauka, baina bilduma oso interesgarria da eta benetan pena merezi du. Hau izango zen orduan parte berrian ikus daitekeena. Eta beste alde batetik, Bendaña jauregian daukagu Felix Alfaro Fournierrek egindako bilduman denborarekin gehitu zaion beste kartaioko eta elementuekin daukaten bilduma. Naipeak oso zaharrak dira batzuk, 15. mendetik badaukagu taroteko karta batzuk, Pergamoan egindakoak, eta handik aurrera mota askotako kartak daude, musikalak, partituradunak. Badaude baita ere geografia ikasteko egiten ziren irudiak dituzten karta jokoak. Badaude baita ere ekialdeko, Indiako eta Japongo adibidez karta jokoak. Orduan bilduma oso aberatsa da, horrek egiten du Bibat Museoa oso leku interesgarria, ze bi oso bilduma desberdin daude, baina baita ere Arabarekin lotura handia daukatenak eta benetan ikustera gonbidatzen zaituztet. Museo baten helburua da bere bildumak zaintzea, baina baita ere ikerketa bultzatzea. Orduan guk kolaborazio nahiko handia daukagu EHUrekin, ikasle asko etortzen dira, ona tesia egitera edo masterreko tesiak eta egitera. Eta horrek ikerketa bultzatzen du. Eta orduan, bilduma batek ez dauka zentzurik ez bada ikertzen. Behin ikertuta ezagutza bat sortzen da, eta hori gero erakusketen bitartez, aldi baterako erakusketen bitartez, eta zabaltzen saiatzen gara. Horren helburua da Arabako historia ezagutzea. Gure asmoa hori da, jendeak ezagutu dezala zein dan bere ondarea, kariño hartu diezaiola, jakin dezala beraiena dela, beraien arbasoen materialak eta direla, eta hori nolabait zabalkunde bat ematea horri eta jendearen gana iristea. Azken batean erakunde publikoa gara, eta Naipe Museoko bilduma berezia den arren ere, kartak oso garrantzitsuak dira Gasteiz batean, bere ondarearen parte dira, eta hori transmititzen saiatzen gara. Esango digute ez darela inor, ez dela posible eta egoteko, etxaiari hartu ez eskua jator, promesaren ostean miseria dator. Urtzin giratxuan garaiak ere bai, zurik ez dago baina eguren onai, egunak jaten dira urrengoaren zai, hau eman digute baina ez du nahi. Entzuten alduzu, eatzen ari da baina ez zarata eroriko dira zimendu zarra usteltzen ari da lingo garaietan godorro garaietan eroriko dira gaur izan nahi dizut zera besten dudan bi montureko da datu bat egin
posible eta egoteko hor etxaiari hartu eskua jator promesaren ostean miseria dator entzuten aldu zukelpeka maiua ezin da gelditu haren mugimendua maiua gugara gugan dautua bakarrik ezin dut heldu nire eskua eroriko dira zimendu zaharra usteltzen ari da lingo garaietako dorro garaienak eroriko dira gaur izan nahi dizut zera besten dudan bi munduren gudan autu bat egin dugu begiak elkudan itzulerako zubidenak zutan eroriko dira zimendu zaharra usteltzen ari da lingo garaietako dorro garaienak eroriko dira gaur izan nahi dizut zera besten dudan bi munduren gudan autu bat egin dugu begiak elkudan itzulerako zubidenak zutan eroriko dira zimendu zaharra usteltzen ari da lingo garaietako dorro garaienak eroriko dira gaur izan nahi dizut zera besten dudan bi munduren gudan autu bat egin dugu begiak elmugan itzulerako zubidenak zutan Telebistako festivala urte luzez antolatu izan da Arabako hiriburuan. Hainbat telesaieko protagonista hurbildu dira Gasteizko printzipal antzokira euren zail berriak aurkeztera. Hala ere, 2 urte gogorrak bizi izan ditugu eta pandemiak izugarrizko eragina izan du kultura ekitaldietan. Festivaleko aurreko 2 edizioak bitziak izan dira, lekuz aldatu ziren segurtasun neurriak bermatzeko, jardunaldiak murriztu behar izan zituzten eta hainbat protagonistek telematikoki parte hartu zuten festivalean. Bai, hori da, azken 2 urteak nahiko gogorrak izan dira pandemiaregatik. Izan ere, edukiera aldetik edo logistika aldetik izan dira, arazo gogorrenak. Eta horretarako, proiektu gehienak Europa Biltzar jauregian egin genuen. Izan ere, iaz, iradirarenan egin genuen, amaierako gala, eta horrela segurtasun distantzia mantendu genuen eta jende asko ezartu genuen. Egitarau zabala dute aurtengo ediziorako printzipal antzokira bueltatuko dira estrenaildi guztiak baita amaierako gala ere. Europar Biltzar jauregian berriz profesbal jardunaldiak antolatuko dira eta aurten lehenengo aldiz Dendaraba ere izango da festivalaren beste eszenatoki bat. Vital Fundazioaren kulturunean astean zehar hainbat film proiektatuko dira. Fundazio Vital kulturunean proiektuak egingo ditugu, AMC, 4 dokumentala proiektatuko ditu. Gero ere printzipal antzokira bueltan gaude, amaierako galarekin. Aurten profesional jardunaldiak ere izango ditugu. Hainbat mahai inguruak izango ditugu eta nik uste oso leku aproposa da harremanak eta networking sortzeko eta sinergiak sortzeko profesional lentzat. Larun batean, Iraia Kamara amaierako gala ospatuko da eta bertan hainbat sari entregatuko dira. Konstantino Romero saria, Joan Mainat saria eta beste batzuk. Gainera, ekitaldira hurbilduko dira telebistako pertsona ospetsuak. Printzipal antzokian egongo gara, Diego Losada da aurkezlea, Ilaski Serranorekin. Eta momentuz esan dezakegu Sandra Golpe eta Xavier Sarda
mainatzaria jasoko dutela. Eta, bueno, sorpresa gehiago daukagu, baina pixkanaka izango ditugu. Euskal Herriko aktualitatea ikusteko eta jarraitzeko beste modu bat da Hamaika Telebista. Eguneroko gaiak alde batera utzi gabe, itzalean direnei arreta eskainiz eta tartea emanez. Errealitatearen 11 alde ikuspuntu guztiak kontuan hartuta. Gertatutakoa, zuzenean eta eskura. Noiz nahi, edonon eta euskarri guztietan gainera. Telebista egiteko beste modu bat posible delako. Euskaraz, gertutik eta konfiantzaz. Egin dezagun, bat izan, 11 egin. Eta gunero lege solasaldiari ekingo diogu, eta horretarako gaurkoan gurekin ditugu Alaitzar Gandoin alde batetik, eguerdion. Eguerdion, Leire. Eta Nekone Romero, eguerdion. Eguerdion. Gaur iraiak 8 izan da, nola ez, Hondarribira begira jarriko gara. Alarde eguna delako gaur, 2 urteko etenaldiaren ostean berriro ere kalera atera direlako Hondarribiartarrak. Hain zuzen ere, alardearen ospakizun honetan aurten ere zatituta egon den arren ospatu dute jaia eta alarde parekidea izan da irtetzen lehena, jai giroan egin dute desfilea eta gainera, eztan dutenez, inoizko jendetsuena izan da. Oian Antxebarri eta Jaizkibel konpainiako kapitainak adierazi du argi geratu dela gizartearen babesa geroz eta handiagoa dela. Entzungo dugu. Gaurkoan uste dut argi geratu dela, Jaizkibel konpainia geroz eta handiago den konpainia bat dela, eta horretaz gain ere Jaizkibeletik kanpo, konpainiatik kanpo, Jaizkibelen kide, baina kanpotik dagoen jendea geroz eta gehiago dela, geroz eta babes sozial handiagoa dugula, eta hori ospatzekoa da. Baina bereziki ospatzekoa da, Hondarribian, inoiz baina jarrera aktiboagoa dagoela konponbideren alde, geroz eta herritar gehiago hori eskatzen dutela, eta horregatik uste dugu gaur eguna dela alkateari enplazamendu bat egiteko. Hilabeteko epean eskatzen diogu, bera izan dadila, elkarrizketa mahai bat martxan jartzeko lidergotza hartuko duen pertsona. Orain arte hainbat saiakera egon dira ez dutenak fruiturik eman, baina uste dugu herriak hala eskatzen duela eta badela garaia alardearen inguruan agentea garen kide ezberdinak bildu eta elkarrizketa prozesu bat abian jartzeko. Horixe urtengo Jaizkibel konpainiaren eskaria, ez? Udalarekin hitz egiteko aukera hori izatea, izan ere aurten ere udalak ez duelako babestu alarde parekidea, zer iruditzen zaizue? Lehenengo eta behin, ni egon naiz urteak auzotarroken, eta nik uste dute bai jai batzordek eta baita ere auzo elkarteek ikusten ditugula jaiak tresnen moduan elkar bizitza lortzeko, ezta? Eta orduan olako kontraesanak ikustean, hori, nik uste dut eta galtzeko kriston aukera. Eta beste aldetik, nik uste dut hori, berak esan duena, ez? Azkenean gizartearen babesa lortzen ari dira, baina instituzioen partetik ez dute ikusten babes hori, ez? Eta nik uste dut hori onartezina dela, ez azken finean instituzioak babestu behar gaituzte, eta argi eta garbi ikusten da hor herriaren erdia ez dagoela babestuta. Nik uste dut oso sintomatikoa dela ikustea Hondarribian zer nolako jarrera izan duten instituzioak. Hau gatazka edo, gatazka esango dugu, gatazka sozial bat izan da, herri osoan eman dana eta segurik mugimendu eta espazio politiko guztietan kontraesanak sortu duena, baina bereziki ikusi dugu nola instituzioetatik beste urtean zehar ematen dutela berdintasuna eta parekidetasunaren aldeko mezuak eta nola heltzen direla data hauek eta beti egiten dute segregazioaren alde eta finean matxismoaren alde. Eta hori egiten da ez alderdi politiko batzuengatik, baizik eta instituzioetatik egiten da.
ez da ulergarria, lotsagarria ere bada, eta ikusita nola azken urteetan aurrera pausoak emon diren, eta nola mugimenduak sortu diren, inkluso alarde tradizional edo basteltzaile horretan dauzenen partetik aurrera pausoak emon diren, baina udalak erabaki du aurten ere ez ematea haien sustengua Jaizkibel konpainiari. Arraroa, tristea eta ulergaitza esan da. Gizartea aurretik doa gai honetan, ez? Instituzioen aurretik baino. Bai, gainean nik uste dut batzutan beldur bat dagoela horratzean, ez dakite zer pentsatzen duten gertatuko dela hau, dinot, beraien posizioa aldatzen baldin badute, nik uste dut basuk esan duzuna, batzutan instituzioek bere ganatzen dituzte borroka batzuk, ez? Martxoak 8an jartzen dituzte hainbat bandera, azaroak 25ean, eta gero olako pausoak ez dira emoten, hori nik uste dut ez daukala zentzurik. Gainera, inoiz baino gehiago nabaritu egin da, bai jai batzordeen partetik, bai jaiak antolatzen diren partetik, protokoloak sortzeko, eraso xenofoak ez egoteko, LGTB-ren plus kontrakoak ez egoteko, matxistak ez egoteko, baina olako jarrerak ez daukate zer ikusirik gaur egun gertatzen ari danarekin, ezta? Eta nik uste dut gero, batzutan esaten dute tradizio bat dela, askotan esaten dutela, baina tradizioak aldatzen ari dira, mundua aldatzen ari da, gizarte aldatzen ari da, eta gizarteak aldarrikatzen baldin badu, olako tradizioak aldatu beharko direla, nik uste dut entzunak izan beharko direla. Eta hainbat tradizio aldatu dira, bai antzarretan, bai zezenak dagokionean, legeak aldatzen dira, nik uste dut bada momentua, pauso bat aurrera eramateko, eta batez ere instituzioen aldetik. Nik uste dut hori bestera sasakoa logikarik. Hori interesgarria da, beldurra aipatu duzu instituzioen partetik, baina nik uste dut gatazka zehatz honetan mugimendu politiko edo alderdi politiko batzuk ulertu dute emakumeen parte hartzea beste mugimendu edo beste alderdi politiko batzuen garaipen bat izan alzala, eta aurrera baki dute nolabiteko enrokamendu bat egitea, eta ez, emakumeek ez dute parte hartuko. Alde batetik hori, tradizioa ez moldatzearen, edo tradizio matxistan edo patriarkal batean geratzearen, baina baita ere interes politiko kojuntural batzuk egon direlako, eta hau izan da geure esango dugu geure barrikada, eta hemen geratuko gara. Lagun batek egiten zuen konparaketa Euskara Batua sortu zanean atzearekin. Atzea onartu, ala ez onartu, eta bata progresista zana mugimendu eskeltearekin lotzen zana, eta bestea tradizionalekin. Hemen nolabaiteko extrapolazio bat emon daiteke, baina urteetan zean modu zoro baten mantendu izan dana. Instituzioak gaude danok representatzeko eta populazioa ordezkatzeko eta besteko, baina orain ikusten dugu lasei atara direla eta oso pozgarria da, baina orain dela ez asko arte ikusten genuen nola polizia bera oldartzen zen, ez matxista eta ez erasotzaileen aurka, baizik eta nola polizia oldartzen zen Jaizkibel konpainiaren aurka, eta hori urteetan zer ikusi dugu ni oso gazteanaz, gaztetxoanaz, 29 urte ditut, eta orain dela gitzi arte ikusi dut, nola poliziak egiten zuen Jaizkibelen aurka, eta ez zuen beste mundu guztiak parte hartzea festetan, zergatik, aipatu dudanagatik, lortzen zalako berdintasuna ezkerreko alderdi batzuekin, edo ezkerra abertzalearekin, eta bere barren kontasunekin. Eta EAJaren munduak ikusten zuen tradizioa eta gotorleku bat bezala. Hortek abiatuta, ni ez nahi zain gaztetxoa, eta ni joan izan naz behin baino gehiagotan, eta baina horitu egin dute aldatu dela apur bat ideologia, zen bai eskertearrek zeuden tradizioaren aldekoak, eta esaten ziguten kanpotarrek ez genuela ulertzen ze ez ginen orkoak, ez genuen ulertzen sentimendua, eta ez dakiz, eta nik uste dut hori, pedagogia puntu bat egon dela, eta nik uste dut hortik aldaketa bat egon dela, eta poliziarena askotan esan duguna, poliziak ez daude horretarako, nik uste dut haiek ere planto egin behar dutela, hemen Bilbon bai gertatu izan da hori, igual desalojoak egoterakoan polizia gondara babesten hori desokupa edo dana alakoa hori Bizkaian ikusi dugu, eta adibidez hiltzailek egin zuten manifestua esanez hori esen bere lana, eta ez zegoen horren alde, nik uste dut olako herrietan horko polizia edo olako gauzak egin alko lirateke. Hora ipatu duzu,
Eta egia da, mugimendu ezkertiar askotan matxismoa oso sakon dago eta oraindik ikusten dugu inkluso mugimendu berrietan, ezkerreko mugimendu berrietan, eta Hondarribia adibide oso on bat izan da nola kontraesan horiek eman diren. Eta lehen tradizioa aipatu duzu eta nola leku askotan tradizioa moldatu egin dan, tradizioa moldatzen da etengabe. Gauza txikietan edo handietan, baina etengabe moldatzen ari da. Ez da tradizio bat mantendu dana bere horretan, hamarkadetan zehar, ze gizarteak aldatzen da eta jende pertsonok aldatzen dugu, beraz, ezinezkoa da. Eta hemen moldaketa hori ez dute mon nahi. Hainbat lekuetan egon da gatazkarik gabe, egon da lasaitasunez, pasan egunean Elkanoren omenaldia egin zen eta emakume batek antzesten zuen Elkanoren papera eta ez da zer gertatu are gehiago herriak eskatu du lan egitea. Eta hemen ikusten dugu nola oraindik ere batzuk gatazka horretan gotorleku egiten dute posizio erreakzionario horiek eta ez direla mugitu nahi, baina por si mueve esaten da, ez da, pizkanaka mugitzen da eta herriak gero eta babes gehiago moten dio Jaizkibel. Zein da tradizioaren eta matxismoaren arteko linea txiki hori, horixe da eztabaidaren muinain handi batean, aipatu duzu, ez da, ikusi duzuela zuen begetatik ere gauzak aldatzen ari direla, pizkanaka bada ere, Jaizkibel konpainiak ere horixe izan du gaurkoan, babes sozial geroz eta handiagoa jasotzen dutela, eta gainera aipatu dugu, ez, urteetan zehar nola tentsio handiko momentuak bizi izan diren, alarde parekidaren aldeko aldarrikapen horretan, deskile horietan irudiak hemeroteka ikusterik besterik ez da, baina aurtengoan, eta 2019an gertatu bezala behintzat, aurtengoan ere ez dira ikusi plastiko beltzarik, eta naiz eta herritar batzuk kale nagusian bizkarraman egon diren giroa nahiko desberdina izan dela esan daiteke. Uden Arbeo lankidea izan dugu bertan, eta horrela kontatu digu goizean ikusi duen giroa. Goizean goiztik Hondarribiko kalea jendez gainezka ikusi ditugu txilibitua jotzen zaldi gainean eta benetan inoiz baino jende gehiago elkartuela aurtengo alardean. Bai, alarde parekidari zein tradizionalari edota baztertzaileari harrera egiteko. Esan dezakegu kale nagusia zerkatzen ari zenean Jaizkibelgo konpainia, inoiz baino harrera hobea egin diotela konpainiari, jendetza inoiz baino jende gehiago elkartua bertan eta ez diote jarrera txarri izan dira batzuk bizkarra eman diotenak, baina orokorrean babes beroa eta osoa eman diotela esan dezakegu. Arratsaldean desfilearekin jarraituko dute, goizeko aia da amaituta, tradizionalaren baztertzearen aurretik egin behar izan du Jaizkibelgo konpainiak hoi bezala, baina beraiek ere esan dute, inoiz baino babes handiagoa jaso dutela eta jende horien artean gehienak azpimarratzekoa gazteak izan direla. Horixe beraz, gaur bizi izan den giroa bertan eta aipatzen genuenaren hildotik ere Isabel Alkain, Jaizkibel konpainiako sustatzaileetako bat eta lehenetariko emakumea desfilatzen izan zena Berriako elkarrizketa batean bazioen ere, ez da aurretik bizi izan dituzten urteak oso gogorrak izan direla eta egin behar izan duten borroka hori gogorra izan dela, balkoietatik ere ea bortzatzen zaituzteten oihukatu izan dietela azken 25 urte hauetan, beraz badirudi ez, pizkanaka bada ere, aurrera egiten ari garela, baina naiz eta egoera horretan egon ez, badira ere oraindik ere alarde mistoaren aurkakoak direnak eta gazteak, emakumeak, gizonak denetarik dago bertan ez, izan ere oso rotuta dagoen zerbait da Hondarribian, gaia konplexua da, baina ez dakit nola ikusten duzue afera, ikusten duzue datorren urterako, estaterako egoera aldatzeko moduan egongo denik, udalak ere jarrera aldatuko duela uste duzue? Ikuste dut garrantzitsuena dela da aldarrikatzea gizarteak entzunak izan beharko garela, ez? Eta ze garrantzitsua den denon artean jesartzea, olako gai bat aurrera eramateko, azken finean ikuste dut pedagogia falta dagoela hor atzetik, gero hori igual posturak oso finkoak direlako, igual interes politikoak atzean daudelako, baina gizartea aurrera joaten baldin badan ikuste dut gizartearekin batera joan beharko direla instituzioak, eta hori da batez ere ni faltan botatzen dudana, ze jendea beti egongo da kontra, ala alde, eta hori, ez dakit, nola esan, ezin dugu aldatu, bai pedagogiarekin, baina instituzioen papera nik uste da aldatu behar dela hurrengo urterako edo ahalik eta lasterren hori mahai gainean jesarri eta honi buruz hitz egin.
Bai, esan duzu oso errotuta dagoela tradizioa, oso errotuta dagoena da patriarkatua. Eta hau adibide oso bortitza izan da urtetan zean. Noizbait herri honetan egin beharko diogu Jaizkibel konpainiari eta beste hainbateri monumentu erraldoi bat, ze benetan gauzak aldatzeko eta zapalkuntzarekin amaitzeko gatazka da behar duguna. Normalitate inposatzaile horrekin gatazkatzuak aurkeztea, eta haiek egiten dute oraindik ere, eta erantzuna oso bortitza izan zen, eta nik uste dut, merezi dutela omenaldi erraldoi bat. Nire ustez urte batzuk barru gertatuko da, estatu batuetan segregazioarekin gertatzen zen bezala, igual gaur egunez, baina oindala urte batzuk, oindala gitzi arte esaten zen, gaur egunia inork ez duela bere burua aurkezten, behitu, ni segregazioaren aldeko manifestazioan nengoen ume beltzaranek eskolara ez joateko. Eta jende hori desagertu omen zara diskurtzioki. Nik uste dut hemen antzeko gertatuko da. Inork ez du esango ni plastiko beltzaren atzean nengoen. Eta hori irabazi dute. Eta zentzu horretan, lotza hori segregatzaileen, basteltzaileek lotza eukitea, hori urteetan zehar duintasunez irabazi eta oso modu gogorrean eta gorputza jartzen, baina hori ere irabazi dute. Tamalgarria da oraindik ere udalak ez egitea desfile publikoari eta arratsaldean pribatuari alkateak bai egitea. Hori oso mingarria da eta oso erakusten du zer noraino dagoen patriarkatua gure instituzioetan. Eta aipatzekoa da, justo 2019an aipatu duzu zirela egonen beste, ezala egun gatazkarik edo desfile pazifiko bat izan zala egin batean. Nik uste dut hor sortu zen mugimendua gazteen partetik alardea guztiona eta guztiontzat, eta oraindik jarraitzen dauela argazkiekin aurpegia emoten, eta azkenean nondik datora, jende gaztea beti bizi izan dauela hau, eta heldu da momentu baten nolabait urte batzuk irabazita kontatu dira, baina zer ari gara hemen egiten. Zergatik gure gurasoek jarri gaituzte plastiko baltz baten aurrean, zergatik edan dugu edo jaso dugu hainbeste gorroto honen aurkasi, normala izan beharko litzatek, eta nik uste dut hor dagoela esperantza herritik sortuta, eta konpainia basteltzaileen baitan, ze jende hori konpainia basteltzaileetan dago ez Jaizkibelen, eta hor dago esperantza, ez da. Instituzioen erantzukizunaz luze hitz egiten ari zarete, gaur goizean ere bertaratu dira Hondarribira ordezkari politiko batzuk, Emakunde ere bertan izan da, Arartekoa, Euskal Herria Bildu eta Podemosen ordezkariak besteaz beste entzungo ditugu jarraian. Babes adierazi, berriro ere Jaizkibel konpainiari, eta gaur urte berezian, 25 urte urruna betetzen dute, eskerrak eman egindako lan guztiagatik, eta euren konpromisoagatik, ez da, uste dut hori azpimarratu behar dela. Beti esaten dugu tradizioak testuinguru konkretuan sortuak direla, baina garai berrietara egokitu behar direla, eta egokitze prozesu hori ez dela tradizioaren kontra egitea, baizik eta emakume eta gizonei eskubide berbera ematea, beraz, aberastea, ez da. Euskal Herria Bilduko emakume eta gizonak beste urte batean Jaizkibel konpainiari gure babesa ematera etorri gara, eta guztik hauetan egin duten lanagatik, egin duten borrokagatik, askatasunaren alde eta jaiak guztion artean ospatu eta gozatzeko egin duten lanagatik. Iruditzen zaigu Euskal Herrian, hainbat eta hainbat tradizio 21. mende honetan eguneratu direla, baina oraindik ere badaude minde izan gaitatu eta horietako bat Hondarribia da. Zaigu oinarrizko eskubide bat, berdintasuna urratu egiten dela, eta horregatik eskatzen diogu Hondarribiko udalari, Gipuzkoako diputazioari eta Eusko Jaurlaritzari urraketa honi amaiera jarri dezaiela. Oraindikan eta aurrerago joan behar dugu, gizarte honetan oinarria izan behar duelako berdintasuna, eta berdintasunak dakartzan gauza guztiak. Ez beraz, etorkizunean ikusi beharko genuke
ez bi alarde bata eta bestea bere aldetik ateratzen baizik eta alarde bakar bat. Pausoak, pixkanaka ematen, eta nik uste gaur egun polita dela eta zoriontzeko arrazoiak ere Horiek bertaratu diren ordezkari politikoen hitzak, bertaratu diren ordezkari politiko batzuen hitzak behintzat. Hondarribiko udala hitz egin duzu, baina Eusko Jaurlaritzaren partetik ere, espero beharko lirateke adierazpenik. Gaur goizean Euskadi Irratian izan da Josu Erkoreka eta esan du gaurkoan ez, eta entzun berri dugun Emakunde Izaskun Landai da, haren hitzak Jaurlaritzarenak ere badirela, baina horrekin nahikoa dela uste duzue? Nire ustez ez. Josu Erkorekaren adierazpenak dira pasutik ateratzeko, baina ez dira egunea jotako ordezkaririk, ez alderdi sozialistako ordezkaririk, gobernuak bidali du Emakunde eta ez da serioa. Ez da serioa. Ez decir, horrelako espakizunetan jende asko egoten da. Bilboko Arriagan, Bilboko jaiak hasi zirenean, edo Gasteizko jaiak hasi zirenean, ordezkaritza instituzionala asko handiagoa zen, Eusko Jaurlaritzatik eta hemen. Emakunde egotea oso importantea da eta oso valorazioan egin behar da horren aurrera, baina falta sana, Emakunde egotea. Ez da egon sailbururik, sailburu guztiak edo okupatuta eta agenda goraino, ezin dira pasatu. Arrastian egongo dira ordezkari instituzionalak? Bai, segurenik alkatea egongo da, eta zergatik ez dauz sailbururen bat gitzienez. Eta zergatik urtetan zehar egondan ordezkaritza bakarra izan da Ertzaintza. Mesedez, seriotasun pizka bat eskatu behar zaio gobernu honen barne sailburu hori, ez da? Eta ez bakarrik ara joateko eta gumetza bat lortzeko, azken finean batzutan ordezkaritza ara joaten denean bilatzen dutena da argazkia doan alakoa, nik uste dut atzetik lan egin beharko dutela, ez da? Nik uste dut haien lana dela da, toke bat emotea eta esatea hau onartezina da, hau ezin dugu onartu, ze gure instituzio parte bat zarete, ez? Ze udaletxeak dira Eusko Jaurlaritzaren barruan dauzenak, dinot nik, dinot, zeo zer esan alko lukete. Eta gero bestaldean, zuk lehen aipatu duzuna, privatizazioaren gakoa hor dekogu baita ere, ez? Eta nik uste dute bai alarde bakarra, baina hori izan beharko da herrikoia parte hartzailea eta publikoa. Bai, azkenean ez dakit. Bai badakit, iritzi oso filmea daukat honen inguruan, eta puntu baten ez dakit tristezia edo absolotza da horrelako adierazpenak entzuten ditugunean, ez da, benetan ez dauz aurrera pausoak. Bata dago metza, baina da representazio bat egotea bertan, representazio serio eta duin bat egotea bertan ez dagoena, baina gero ez dira aurrera pausoak egiten, eta udalak egiten dago ez entzunarena, eta gero horrelakoak entzun behar dira, eta da sentsazio bat hiritarrak edo herritarrak tontotzat hartzen gaituztela, ez da? Eta azken aldian gero eta gehiago gertatzen ari zait, nolabaiteko adierazpenak entzuten direla eta ikusten dugu guztiz deskonexio handia dagoena realitatearekin, eta deskonexio handiagoa dago gizartearekiko. Badakigu hau gai polemikoa dela alderdientzat, Ezker Abertzalea banatu egin zen honengatik herrian, baina baliente izan behar dira eta are gehiago ardura instituzionalak dituztenean eta aurrera pauso bat emotea. Zergatik ez dago Iñigo Urkullu? Kometzarena esaten dudana da, alden komentatu dudanagatik, gero udaletxeak martxoan 8 agertuko da. Azaroaren 25 hor dekogu, eta irtengo dira, segurazki jaietan protokolo bat sortu dute. Segurazki, baina nola sortu alduzu protokolo bat erasoak ez eguteko zu eroso bat babesten baldin baduz. Hor kontrasana bat dago. Eta hori ezin du onartu be Eusko Jaurlaritzak. Ikusiko da, hemendik aurrera, bidea egiten den eta gauzak aldatzen diren. Beste jai bati buruz ere hitz egingo dugu gaur, Donostera begira jarrita, larun batean estropada eguna delako, eta bertan independentziarako indarra lelopean sortuk manifestazioa ditu duelako. Bulebarretik abiatuta, arratsaldeko ordu bat terrietan izango da, eta Aritz Arzaioz agurtuko dugu pantailaren beste aldean, zetasunak jakiteko, eguerdion Aritz? Bai, kaixo zuei ere, eta eguerdion. Bueno, zein izango da, zein izango da igandearako deitu duzuen manifestazioaren xedea? Manifestazioa bere hortan, ideia eta aldarrikapen asko barne biltzeitu, baina, titularretan borobiltzeko
garai eta testuinguru ezegonkorra ari gea bizitzen, baita Euskal Herrian ere. Eta herri honek aurrez aurre erronka kolosalak ditu. Bai herri bezala eta baita jendarte bezala ere. Eta ikusten dugu, itsaso mugitu honetan, herri honek errotikako eraldaketa bat behar du. Zeren, momentu hauetan, herri honi bestelako begirada batekin egin behar dio oso. Eta hortako, ingurura begiratu behar du. Aurrez aurre, herritarrei, pertsonei zuzenean erreparatu, entzun, eta herriarekin, jendearekin egin herria. Eta horretara dator independentziarago indarra, eta esaten dugu, ez da aldarri soil bat, baizik eta guztia alda ezakeen indarraz ari gara. Indar feminista, oantxe aurrez ikusi zaituztet, ze gairen inguruan aritu zareten, eta aprobetxatuko dut Jaizkibel konpainiari ere zoriontzeko, baina indar feminista, indar euskalduna, sozialista, ekologista, bakegilea, kolore askotako indarra hain zuzen. Eta hor dago gure iparra. Eta guztia alda ezaken borrokaz eta herri gogo horretaz ari gara, ez? Eta horrela demostratuko dugu igande honetan ere, kolorez, jaigiroan, musikaz, bai, aldarrikapena eta jaia uztartuz. Izan ere, testuinguru sozioekonomiko ez da erraza, ez? Bizi dugunte berezia da, hain zuzen ere, hainbat erronka planteatzen dira. Zuen uste zein bide hartu beharko litzateke? Momentu honetan, etortzen zait, egun hauetan handik eta hemendik entzuten dugu udazkenean ekaitza etorriko dela. Ekaitza, agian hitza bera, ekaitza egoki dago erabilita, baina ekaitz hori ez da fenomeno meteorologiko bat. Eta are gutxiago esango nuke ez du fenomeno natural batek eragin. Horren atzetik erantzulea daude. Hain zuzen, izen-abizenak dituzten erantzuleak. Beraz, horren arira bi ideia nagusi edo azpimarratuko nituzke, hiru ideia azpimarratuko nituzke. Batetik, herri honetan, krisiari eta momentuko egoera larri hauei aurre egin behar zaie. Bai, noski. Baina printzipio argi batekin. Ezin dituzte betiko ordaindu emakumeek, gazteek, pertsona razializatuek, pentsiodunek, langileek, eta horretarako bai alabai bere alako neurriak hartu beharra dago. Non pertsonak, ekonomia, enplegua, soldatak babestu eta jendartearen ongiezate energetikoa bera bermatuko dutenak, ez? Bigarren ideia bezala, bere alako neurri horietaz gain, neurri estrategiko eta estrukturalak ere beharrezkoak direla iruditzen zaigu. Ekoizpen, banaketa eta kontsumo ereduaren errotikako, sakoneko eraldaketa egitera zuzenduko zaizkionak, ez? Azkenean, herri honek zimenduak berritu behar ditu. Eta hirugarren ideia, aipatzen ari garen errotikako eraldaketa horrek, bai alabai lidergo aldaketa bat eskatzen du. Eta gu zentzu horretan argi dugu lidergotza hori ezker independentismoak hartu behar duela. Bai Euskal Herrian eta baita Gipuzkoan ere. Zeren ezker independentismoa azken urteetan erakutsi duen bezala, herri honentzako alternatibo oso bat dauka. Eta proposamen zehatzak ditu. Beraz, Gipuzkoarrok ere, kurso politiko honetan gogotsu ekingo diogu olatu hori sortzeari. Eta uste badidazu, hiru ideia esango ditu dela, baina azken bat azpimarratu nahiko nukela, eta da, hainbat mugimendu eraldatzaile, edota hainbat borroka sindikal azken urteetan egiten ari diren ekarpena, azpimarratzekoa delako. Zeren eta borroka espazio guztietan eman behar da. Instituzioetan, kalean, lantegietan, plano mobilizatzailean, eta baita balioen lehia horretan ere ez, egun gainera inoiz baino gehiago. Horixe beraz, iganderako sortuke deitutako deialdia, hitzordua, Donostian, ordu bat eterdietatik aurrera, Aritzar Jaioz, mila esker gurean izateagatik. Bai, zuei gomidatzeagatik, ondo izan. Ez dakite horren inguruan zerbait komentatu nahiko zenuketen, ideiaren bat edo, ideia bati tiraka edo, agian? Bai, ideia bati tiraka, bai. Nik uste dut azken urtean nabarmen albo batera geratu dela independentziaren aldarria,
gogoratzen dut 2009tik aurrera krisi garaio horietan saiakerak egon zirela independentistak saretik eta barretik independentismoari nolabaiteko bestelako eduki bat edo eskaintza independentista berritzeko, eta hor gauza oso eta testu oso interesgarriak publikatu ziren, baina azken urtetan nik uste dut independentzia geratu dela bigarren plano baten gitzenez bere aldarrikapena. Eta interesgarria da sortuko orain hartzea berrartzea edo jarraitzea zentzu horretan independentziaren aldarrikapen argi batekin. Ikusi beharko da manifestazio baterako dan edo gero ibilbide luzeago bat hartzen duen. Beste gai bat, bai. Eta hildo beretik tiraka ere pentsatzen duen importantea dela sorturentzat, importantea ez dakit, baina gitzenez argigarria dela nola sortuk bere manifestazio propioak deitzea erabaki duenean nolabaiteko bigarren mailako paper bat hartzea. Are gehiago, dagoenean nik uste dut pizkat kakana aste bat azken aldian independentismoa, abertzaletasuna, soberanismoa, bakoitzak igual da deformazio profesionalagatik, baina bakoitzak bere ñabardura oso importantea dekona, baina momentu honetan sortu maiatze bildun agertzen dana batiburrillo bat bezala, eta orain ez dakigu zer dan abertzaletasuna, baina badakigu naziotasuna atzeruntz doala, ez dakigu oso ondo zer den independentismoa, saiakera oso interesgarriak dauzen arren, baina momentu honetan inork ez duela errekatzen independentismoa, eta buruja betza zer dan independentismoa dan, ala ez dan ere ez digute argitzen, eta nor da buruja soberanista eta norez. Eta hor, kakanazte horretan indietolten zait buruan horren dala gitzi Quebeceko mugimendu independentistako buruzagi batekin hitz egiten nun, eta berak esaten zidan haien azken urtetako akatz bat izan dela tresnari, helburuari baino garrantzi gehiago emotea. Hau da, gauza bat dela, testuinguru horretan gitzinez, irabaztea referenduma egiteko aukera, eta beste gauza bat dela independentzia lortzea. Eta referenduma helduko zala, independentistak nahikoa dauzenean. Eta nik uste dut, hausnarketa hori, Quebecen emondana, hemen justo kontrakoan ibili izan da mugimendu independentista. Eta tresna indatu nahi izan dute, eta horretan nik uste dut, ez da hau batez referendumen aldeko aldarria, baina oso zabala da Euskal Gizartean eta Euskal Alderdi politiko gehienetan, baina independentismoa ez, eta independentismoa ahuldu egin da. Norabaiteko joku horretan, pizkat sortu Bildu, Euskal Alkartasuna eta beste mugimendu guztiak eta EAJ bera noski argitzea eta mapa osoago bat ukitea ariketa politologiko baino, ariketa sozial oso interesgarria izango litzateke da. Eta nik hau gitzinez soberanista eta abertzale bezala hori espero nuke mugimendu independentista, soberanista eta abertzaletik. Hor gelditzen da, egineko analizi zako nori eskerrik asko neko. Ander, beste gai bati ere heldu beharko diogu, izan ere Gasteizek Europako hiriburu berde izendatu zenetik duela 10 urte, Gasteizek lortu zuela izendapen hori, Green Capital izendapen hori, eta ura urte hurren hori ospatzeko hainbat ospakizune egingo dituzte, datozen hilabeteotan. Nerea Garzia, gure lankidean Gasteizko erredakziotik kontatuko digu zertan datzan hori. Aurrera, Nerea. 2022an 10 urte beteko dira Gasteizek Europako Green Capital izendapena jaso zuenetik. Arabako eta Euskadiko erakundeek baita fundazioak ere hainbat ekitaldi eta jardunaldi antolatu dituzte hurrengo hilabeteetan. Antolatutako ekintzen artean aipatzekoa da Zaz abeslari frantsesaren kontzertua urriaren 7an Foru plazan. 2012ko urriaren 21ean Gasteiz izendatu zuten Europako hiriburu berdea. 10 urte pasa dira eta hiriko baita lurraldeko erakundeek bere agendetan izan dute ingurumenaren kontzientziazioa zabaltzea eta indartzea. Urtrena ospatzeko Gasteizko udalak, Eusko Jaurlaritzak, Arabako Foru Aldundiak eta Vital Fundazioak hainbat ekitaldi prestatu dituzte. Hasiko gara irailaren 14an eta ordutik urriaren 21 arte ekitaldi kulturalak eta ondo osio edo osioarekin erlazionatutako ekitaldiak prestatuko ditugu.
Irailaren 14etik 28 arte antolatu ditugu herritarren parte hartze guneak, hausnarketa eta parte hartze gune ezberdinak antolatu ditugu, bai gazteentzat, bai nagusientzat, helduentzat, umeentzat, herritar ororentzat, 8 esparru ezberdin antolatu ditugu, zenbait gaiarekin ere erlazionatutakoak izango dira ere, energia, mugikortasuna, hiri diseinuarekin erlazionatutako esparruak, eta parte hartze esparru hauek izango dira jendearekin edo hiriarekin partekatzeko 10 urte hauetako hausnarketa bat, zein motako aldaketak izan ditugun eta zein motako aldaketak egin behar ditugu datorren urteetan. Udaletxeak adierazi duenez, 2012tik aurrera paso asko eman dira zenbait arlotan, hala ere, egiteke eta hobetzeke dago. Energiaren arloan pausoak eman ditugu, pausoak eta besteekin alderatuz pauso potenteak dira, baina hor dago nire ustetan egin behar dugun biderik handiena. Antolatutako ekitaldi eta jardunaldi gehienak doakoak dira. Hitzaldi eta jardunaldi batzuek inskripzioa behar dute, udaletxeko web orrialdean egin daiteke. Horixe Gasteizeari dagokionez, hiri berdea, Green Capital, ez dakit alaitzuk eredutzat hartzen duzu, baina gauza da erronka handiak nontatzen direla, klimaldaketa tarteko hiri buruetan, hirigintzan. Bai, nik uste dute hemen Bilbon gustatuko litzaiguke izatea Green Capital edo tituloa lortzea, bat ere titulitis asko dagoelako Bilbon, nik uste dut hori munduko alkaterik onena, ez dakiz zer, holako gauza gustatzen zaizkigu, nik uste dut badauzela 11.000 gauza egiteko. Garraiobide publikoak bultzatzeko, gaur egun orain Bilbobus ez dago berrantolaketa eginda, 1989tik egiteke dago, tranbia mugitzen ari da, baina Olabea gara ez da esatarako balio egin duten proposamena, laugarren linea metroa dekogu hor atzeratu egin dana, Rekalde Irala oraindik zain daude heltzeko metroara, azken finean abiadura handiko trena lehentasuna daukalako, beste aldean dago zemento pila bat Bilbon, eta ez bakarri Bilbon, orain dela gutxi mobilizatu dira Barakaldoko auzokideak aldarrikatzeko ez mostea hainbeste zuaitzak pisuak egiteko, Basurto medikuntza unibertsitatea egiterakoan bebai zemento pila bat ipiniko dute, Deustuko parkean ez da Deustuko arrok parte hartu dutela prozesuan ez dute onartu gaien eskaerak eta zemento pila bat dauka, gero kutsadura, aipatu behar dut kutsadura akustikoa, ze badago anaitasuna eta hainbat auzoelkarteak hor dauzela lan egiten zasguneak aldarrikatzen, akustikoki saroturatuta dauden guneak, terrazen arazoa badagoela, hori espazio publikoaren okupazioagatik, beste aldean hori kutsadura betikoa asader jarraitzen du, laster eramango dute hortueiara, baina hori da arazoa mutze alde batetik bestera, Artxandako zabortegia, hor dekogu, asmoa daukate egiteko, oraindik garbiketak ez dauz eginda. Nik uste dut badaudela 11.000 erronka Bilbon, egiteke oraindik olako titulo bat lortzeko. Eredua noski baietz, eta eredu hori lortzeko pausoak ematen baldin badira, eskertzen da. Zerrela luzea, egin duena alaitzeke momentu batean. Espero dut, etxean Juan Maria Borto entzuten egotea eta apunte batzuk egitea jakin badakit, baina bueno. Gasteizen inguruan, nik uste dut, nik normalean beldurra pasetan dut horrelako politika publiko zehatzen inguruan hitz egiten ari garean, kasu honetan inguru giroaren inguruan hitz egiten dugunean, eta horren aurrean udaletxe edo instituzio batek ekimen kulturalen inguruan hitz egiten duenean. Oso ondo dauz ekimen kulturalak eta mundu guztiari zaz gustatzen jako eta kontzertua oso ondo egongo da seguru, ara joango gara, baina igual Green Capital lortzeko hori baino edo ospakizun hori aurrera emateko hori baino gehiago beharrezkoa da, ezta? Gasteizek azken urtetan ibilbide oso interesgarria izan du, ere egia da bere izaeragatik hiri zabal bat eta lagua eta nun urbanismoa egon da bereziki azken hamarkadetan, orduan zentzu horretan esperimentatzeko eta pentsatzeko aukera gehiago izan ditu eta gauza oso interesgarriak egin ditu, makro manzana horiek eta tranbia bus horiek eta
gauza oso interesgarriak daude, baina herri ikuspuntu bat falta dela somatzen dut. Hori Gasteizek egiten du, baina gero Bilbon begiratu zer nolako lista luzea aurkeztu da, ezta? Edo Urdaibain beitu, orain justo gaur publikatu da, adostasunak daudela Espainiako Ministerioarekin Urdaibai sortzeko, informetan jarriarren nolabaiteko suntzipen ekologiko ekarriko dituela. Eta egin egingo da. Ez da eredu bat Gasteiz, goaz Gasteizko eredu berdea beste hiri eta herri batzuetan apuntatzera, edo aplikatzera. Zer ematen du, egiten direla gauzak txanpinoi bezala, inorako planifikazio barik, eta Bilbok ikusiko du zer egiten dauen, Gasteizek ikusiko du zer egiten dauen, Donosti bardina eta herrietan ez dugu ez da hitz egingo. Beraz, eredugarria baldin bada, goaz zabaltzea eta ganera, hitz egiten dugu udaletzen inguruan, atzean dozen alderdi politikoak ahaztuta, baina hori da EAJ-PNV, eta da EAJ-PNV Gasteizen, Donostin, eta Bilbon kasun, eta goaz horren adibideak jartzera. Eta aipatuko nuke ere, justo elkarrizketan aipatu egin da energia, eta zer nolako gauzak egin aldiren energiarekin, eta ematen du gure instituzioek ahaztuta dituztela, operadore energetiko municipalak eta publikoak aplikatu aldirela, beste leku askotan aplikatu da, Bartzelonan horretan ibili dira eta munduan zehar eta Europan zehar hainbat lekutan aplikatzen ari dira, eta hemen daukagun bakarra da Ur-Patxologaren privatizazioa eta monopolizazioa Bizkaian adibide jartzarren, ezta? Beraz, zazen kontzertua superondo, gongo gara eta entzungo dugu eta bestuko dugu, baina igual behar duguna da pizkate gure hiri ereduei eta herri ereduari buelta bat emotea eta koordinazio bat, ezta? Azkenean krisi ekologikoaren aurrean zaio borrokatzen Bilbotik, Gasteiztik, Galdakotik edo Abaltzizketatik, baizik eta herri eta orokorrean mundu bezala aurre egin behar dugu. Esan duzunarekin guztiz ados, eta gainean ikuste dut zuk aipatu duzuna. Batzutan, ospatzen ditugu gauzak, gauza kulturalak edo aizialdiarekin lotuta daukaten gauzekin, baina nik uste dut garrantzitsuena dena da, hori, igual, mai inguruak sortzea, herritarrek esan behar dutena entzunal izateko, azken finean, Bilbon Auzo-Elkarteen Federazioak aurkeztu zuen liburu zuria, non agertzen da txartel bakarra, bai orain presioak jaisten ari dira, hori metro hartzean, Renfean bebai badago beste motatako, hori bebai bonoa edoan alakoa, baina nik uste dute guazen hori intzutera, zer esaten duen herriak, alde batetik deko guri liburu zurian ikustu dut dala amai gainen ipintzeko eta hori jarraikotasun bat eman behar diogu lan horri, eta gero beste aldetik bebai sortzen ari da oinez ibiltzeko sare bat, bilbide sarea, ez bakarrik lotzeko auzoak zentroarekin, baizik eta auzo batetik bestearekin, era seguru eta irisgarritasuna kontutan hartzen. Nik uste dute jende antzutea oso garrantzitsua dela, nik uste dut pausoak eman beharko direla. Momentu batean Europatik etorri zen tokiko agendagoeta bat, non gelditu ziren, nik uste dut hor txanpinoiak sortu zirela, baina ez da egon hor jarraipen bat eta batzuk gelditu dira bertan bera. Eta gero bebai, hori 15 minutuko hiria dagokionez, nik uste dut pandemia garaian konturatu ginela hainbat auzo ez direla batera autonomoak, ez? Ez daukate azpiegiturak, ez daukate zerbitzuak, ambulategi batzuen zerbitzuak izten ari dira, eta dauz zentralizatzen basurtuko ospitalean, nik uste dut hori atzera pausu bat dela, ze horrek esan nahi duena da, joan beharko zarela beste leku batera, zerbitzu bat jasotzera, eta gauza bera komertzioarekin, nik uste dut komertzio lokala amaitzen ari dela, eta horrekin batera bebai, galtzen ari garena da, hori 15 minutuko hori iria edo. Beitu, 15 minutuko iria inguruan, Frantziako azken hauteskunde municipaletan izan zen, Frantziako alkatezak Ana Hidalgok eraman zuen neurri izar bezalakoa. Eta hemen horretaz ez dugu hitz egiten. Eta gure gizarte ganera hiri gitzi batzuetan dago oso kontzentratuta. Beraz, oso interesgarria ditzateke horreako ekarpenak hartzea, urbanismo feministatik egiten diren ekarpenak hartzea, hilabete honen amaieran batuko dira Portugaleten, jardunaldi ekosozialistetan, hainbat puntako jendea. Eta inork gero instituzioetan
Instituzioek ez dituzte horrelako ekarpenak hartuko. Ze oso ondo dago herritarrekin, hiritarrekin norabaiteko topaketak egiteak, topaketa kulturalak, baina behar duguna da parte hartzea. Eta adibide oso argi bat jarriko dute mahai gainean, eta Bilbokoa da gainera, enestetan aipatu dugu Bilbo, hitz egin zanean, irekizan prozesu parte hartzei bat mugikortasunaren inguruan hitz egiteko, PGV-aren inguruan hitz egiteko, mugikortasunaren inguruan hitz egiteko, eta mahai gainean zegoen gauzetako bat, zan peajeak jartzea Bilboko sarreretan. Segurik inoiz esan hori aurrera atarako, baina bueno, mahai gainean atara zan. Alkatea agertu zan, esanez, ez hori esala inoiz gertatuko. Orduan, zeltarako irekitzen duzu prozesu parte hartzaile bat hori erabakitzeko. Erabakia hartuta baldin badago. Hori estrapolatu alda Bilbon, estrapolatu alda ere Gasteizera parte hartzearen inguruan polemika asko ere egon direla Bilbon, baina asko sobeto egiten duen arren. Eta azkenan da, herritik dauzen eskakizunak, herritik edo herri mugimenduetatik dauzen eskakizunak ere aintzat hartzea. Eta ez egitea kriston performantzea eta kriston paripea ondo dauzenak edo entretenigarriak direla, baina azkenean hemen politika publikoaren inguruan hitz egiten ari gara eta krisi energetiko eta krisi ekologikoa bertan da, ez da etorkizuneko gauza bat, da egunekoa. Horri lotuta ez, bertan dela krisi energetikoa, krisi klimatikoa, ikusi dugu ez, uda honetan zenolako temperaturak izan ditugun Hego Euskal Herrian, eta hainbatek ez, eztabaida erdigunera jarri du ez, porlana, zementua, zona berdeen behar hori, hiriak nola dauden antolatuta, zein behar izango ditugun edo ditugun dagoeneko ez, uste duzue gai honek pisu hartzen ari duela errealitateak bultzatuta? Bai, batez ere nik uste dute negua hor dekogu eta beroa kezkagarria da, baina hotza batzutan eramaten gaitu gauzak arriskutsuak egitera eta ikusten dugu, hainbat jendea galdu duela bere bizitza, zutea egon dalako beretzean, berotzeko egin dutelako, nik uste dute hori kontutan eduki beharko dugu, eta nik betikoa, instituzioek daukate hitza eta erabakia gu babesteko, eta nik uste dut hor energia publikoa izan beharko dela, eta hor proiektu sakon bat egon beharko dela, eta ez hartzen ari neurriak direla epe motzeko neurriak nire ustez. Nik uste dute igual epe luzerako neurriak hartu beharko direla, aprobetxatu energia berdera pasatzera, ze azken finean badakigu daukaguna amaituko dela laster, eta ez gara konstienteak, edo ez gara konstienteak izan nahi, eta nik uste dut hor dagoela arriskutsua, eta nik uste dut da gai oso polemikoa, batzutan pentsatzen dugula fakturak ordaintzea da gauza individual bat, oina azken finean arazo kolektibo bat dela, eta nik uste dut kolektiboki erantzun beharko dugula. Mitu, uda ere aipatu dozu, egia da Gasteizen auzo barrietan porlana bota dela modu ikaragarri baten. Egia da, alboan, Salburuako parkea dagoela, eta beraz dauzela aukerak, baina gehien bat porlana izan da. Eta Bilbon antzeko geldatu da. PGU-an udaletzetik asko hitz egiten zen parken inguruan, eta baina azkenean izan duguna da, beroaren aurkako babesguneak banatu dira Bilbon, eta El Corte Ingelesan babesgune bat, supermerkatua zen babesgune bat. Zer gertatuko da negua barkatu heltzen danean? El Corte Ingelesera eramango gaituzte beroaren bila? Edo hitz egingo dugu ja energia nola sortzen dugun inguruan, edo hitz egingo dugu ja prezioen inguruan, hitz egingo dugu politika publiko erlearen inguruan. Azkenean, guk kontraesan hori identifikatu alditugunak beste batzuentzat edo instituzioentzat dela gauza supernormala, eta ez daukagu instituzio bat politika publikoak, hau da, erabaki publikoak hartzen, baizik eta mesak emoten eta aholkuak emoten, eta hori kezkagarria da, eta kezkagarria da udalak begiratuta, baina Espainiako gobernari begira eta Europari begira, ezin dugu ahaztu gerra baten saltu gaituztela, ez dakigu oso ondo zeltarako, ez dakigu oso ondo noiz arte, eta badakigu zeintzuk izango diren, etorriko diren ondorio latzak jendearentzat. Alaitz zerbait amaitzeko? Ez, nik komentatzeko lehenengo eta behin, hori, aipatu duzunez Corte Ingelesarena, nik uste dute garrantzitsua dela mahai gainen ipintza nola zentro zibikoak
supermerkadoak itxi zutela, momentu txarrenean, eta bidaltzea jendeak Hortingelesera. Gero bebai oso zona berde gutxi ditugula Bilbon, osako betamenin gertatzen dena, azken finean deno joan garela ara eta Los Cañosera eta hainbat tokitara ikusten nola Bilbo gune berde gutxi dituela argi gelditu dela, eta gero zuk aipatutakoa, nik uste dut instituzioek eta enpresek gizartearengan ipini dute ardura, eta ez da gure ardura edo ez da osoa gurea. Hemen utziko dugu gaurko solasaldia, eskerrik asko, Alaitz Argandoña eta Nekoen Romero beste den gurekin izateagatik, eta jarraian eguneko albiste nagusiak Carolina Suarez lankidaren eskutik. Gero arte. Bati bat. Turnura ezean, 90 uzta.